Olentzero, olentzero, gaur berandutu ezkero. Kaixo, gu talde berdekoa gea eta hilabete hontako keinu aurkeztuko dizuegu. Bota mino lehenago konpontzea da eta berrera biltzea. Gu berrietan erosketa pila bat egiten dira. Janaria, azkariak eta bar. Baina garrantzitsua da, garai hauetan ere, kontsumo arduratsua egitea. Gu LHSen gaudela, gaia blandu dugu geletan. Eta oihartzundik, Kartel batzuk jarri ditugu zenbat kontsumitzen dugun pentsatzeko. gota aurretik pentsatu. Agian konpondu daiteketa. Gu gomendatzen duguna da, gauzak erosi beharrean, gauzak konpondu, berrerabili eta Zergaitik berrirabili? Objektuak berriro erabiliz, haien balio bizitza luzatzen dugulako eta horrela, hondakin kopurua, hondakin Horien kudeaketak eragiten dituen inpaktuak eta baliabideen kontsumoa murriztu direlako. keinu txiki bat da, baina kainuz lortuko dugu. Horregatik animatzen zaiztegu. Gaboretan kontsumo arduratsua egitea. Xumea irudituagatik. Ekintza bakar bat ere ez da alferrikakoa. Zero, ikusi nahi.